Ago, ez, badun bide egiteko oraino. Prefosta. Estulak berriz behatzen nituen orduan. Aire zirimolari harinaren asolagabetasuna. Bake handia nigan ondarrean. Leporatzen zidaten seriotasun, humiltasun eta errealismo eskasa. Sekula eta neori ez aitortuak. Behingoz, gorakia oskatzea lortzen nuelako. Autoan zar nintekeen. Hilik ere ama saietzean eukalako usteak kaplipu. Hargatik ausentzia biluziaz negar zorian noiztenka bilkuretarik etxerakoan. Gau berezi horietan ilunpeetarik jalgi, nahi ez zuten Platonen arpeko kide sentitzen nintzen. Gaurko mendeko heldu, aur eta aurtua izateko partez. Ama zentzean iez joan zitzaidan zinezko aurtasuna lehiatzen nuen. Zainen jabalgarri. Oilo salda usaina, baba eta hilar bihikatze soinua. Aui, au, eta meno, no, ozenak arratz apaletan. Errekak jadanik eraman zuen uda mineko uarte itzalduna eta poailarekiko pupuru alegerak. Amets egin dezakedala, seguru nago. 007 agentea edo estralurtarrak ez dira inoiz hain bakartia, intimoa eta larrutua daukadan bihotz antzeko galazia mehatxatu honen salbatzera etorriko. Esperoak ere ez du balio noski. Noiz da bihar? Noizbait argituko ote du?